Nik badaukat irudi bat, 14 urtekin inguruko adinarekin, eta da eskenatokia dena agorriz tintatu gintzela. Eta gora, begira nintzen, ia zer gertatzen zen goian, hain gorriz tintatua zela gauza guzti hori ez. Eta deskubritu egin nituen fokuak. Eta gelditu nintzen txundituta, ez dakit. Eta horrez geroztik, bai eskenatokian zuertatzen zena aktoreengan eta holan, baino bai begira gelditzen nintzela gora eta bera, gora eta bera. Alegia nire ikuspuntua etzen bakarrik antzezleena. Eta gelditu nintzen gora begira. Jabiuia lagunentzat Jabiu urdina da. Hala dio berak. Ehunka ahots, gorputz, sentimentu eta mezu argitu ditu. Argi teknikaria dela jartzen du ikuskizunen deskribapen askotan, baina izatekotan argien artista da. Fokorik handienak barruan bai ditu. Ikuskizunaren borobiltasuna ez da bakarrik publikoak ikusten duen protagonismoaren zera baizik, eta atzean dagoen pertsone guztien emaitza bada, ez. Eta nik uste publikoak badakiela horatzean badagoela norbait. Zuk koreografia bat argiztatu behar dezunean zerri erreparatzen diozu lehenengo, nondik hasten zera edo? Gorputzetan. Gorputza da instrumentorik kompletuena, ez. Begiekara jo, argia ara jo ere, nire kasuan. Alegia fokotik egiten baldin badugu marra bat eta dantzarien gorputza barnetik pasate egiten duela, lurrean gelditzekotan marra bera izango zen argiarena eta dantzariaren begiena. Albistegi bateko argian ikusten den goxotasun horrek benetakotasuna ematen dio informazioari eta normalean gezurrezkoa da beti. Alegia, naiz eta biziko gauzak argiztu, beti gezurretan ari gara argiztatzaileak, ez? Benetako gezurretan eta gezurrak benetakoak, ez? Bakoitzak temperatura ezberdinak hartzen ditu. Egunean, astean, mendeetan, zehar, ez? Orduan, multikolorea gara baita, ez? Baino predominanteena, ez? Azula. Holan, automatikoki agertzen zaidan kolorea da hori. Auskalo, agian, holakoa naizela, ez dakit.